Bueno, gaude lanean, lo darme zela, laroi tamazazpigarren urtetik. Ila behatzen laroi tamazazpien sortu ginen amairu ekoizlek, Gipuzkoako eta Nafarroko sortu ginen elkarte bat azkenean gure produktuak eta gure kabuz eure bidetik komerzializatzeko, eta urteetako ibile ondorioz, ekintza ezberdina ditugu, momentu honetan gira 24 kide produktore, ego Euskal Herrikoak, baina guztira biltzen ditugu elkartean ia 87 ekoizle, filosofia berdinak, produktore txikia, espezializatua, eta bertako produktua eta produktu ekologikoa azkenean mundu hortan mugitzen dena. Ia guztira 1200-1300 produktu manejatzen ditugu, eta evoluzioa izan zen pixka bat hasieratik, buru bat estruktura elkarte batetik pizkanaka egituratzen joan ginean, hasi ginean egiten gure banakerego sistemak, gure almazenak, gure furgonetak eta bar, eta orain arlo ezberdina ikutzen ditugu, eta bada gaur hemen argian aurkezten duguna. Hombre, lehendabizi da guretzat eskornak emateko argiari, ze hau da lehendabiziko esperientzia hola herri bazkari baten azkenean uneko duen bertako produktuekin egingo duguna. Guk egin ditugu horretik esperientzi txiki batzuk, gure estrukturakin, udako Tolosan denda bat, Donostin ere bai, uneko egun Euskal Herriko produktu bakarrik saltzen deguna, eta Tolosan saldu eta gaina preparatu, osea, sukaldatu egiten deguna. Eta hau da, osoi gure zadi arronkak. Eta arlo hau, beste toki batzutan lantzen nahi da, bertako produktuakin azkenean zure eguneko jaia, festa hondia, jentia, bilkura hondietan parte hartzeko, eta argiakoa da erronka oso polit bat. Lehen da bizikoa da, eta espero dugu ondo ateatzea, jenteak ulertzea, eta positibo izatea denontza, bai argiantza, eta guretzatea bai. Bueno, gaurre, basalduko dugu Euskal Herriko laborantzen produktuak. Argia ezagutzen den, 87. urtetik, ez da, 87. urtetik, eta azkenean, bai, argia doka ardatz bat, egoaldea, iparraldea, Nafarroak arrantza lotzen duena. Eta guk gaur hemen eskainiko dugun bai produktu eta menua azkenean irudikatzen nahi dugu hori guztiz, da? Aziko gara, adibidez tomatea, izango dugu, asteazuko tomatea, lotuko dugu tuterako tomate batekin. Hemen egiten dugun txerriekin egiten dugun patea, lotuko dugu espeletan egiten den piperrakin. Karrantzako gaztaba lotuko dugu Siberiuko muskildiko gaztategiakin. Nahi dugu azkenean, gaur jaten den produktuakin azkenean, Euskal Herriaren tokiko produktuen eta tokiaren irudikapena hori uxe lantzea. Eta hori balore bezala jartzea, jentaren gan, konsumitzaren gan eta gizarten gan. Horrein digan gure esperientzia txikia da, egia da azkenean urte baino urte betu baino gutxi barik gehala azkenean ekintza eta evento handi hauetan bertako produktuekin ege hartuta, baina jentearen erantzuna apuratu izan da, ze diferentea. Hori da, galdera, erantzuna. Obeagoa, txarragoa, baina batez ere ze diferentea. Bertako produktuaren beti izan da nahiko baloratua. Entzatzen azkenean urtetan egon da azkenean krisien eraginetik, ekoizle bezala gure ezintasuna gaitik, azkenean merkatuen baldintza berrita egokiera gaitik eta bar, apartatu inge alde batetik. Eta bigarren aldetik dago bator Europatik batez ere, egune oso metropolitatetik moda bat, moda baino gehiagoia realitate bat, bertako produktuen berbalorizazioa. Orduan, momentu honetan, hemen Euskal Herrin ere, bai gure udaletxeak, bai gizarteak eta baita distribuzio handia berak ere, dago momentu honetan ugalde baten eta eztabaida baten horren berbalorizazioako, ezta? Orduan, usten dugu, pauso batzuk ematen nahi diela, baina indikan guretzat, ekoizle bezala indikan konsumitzaile hori, konsum hori urrutik gelditzaigula. Orduan, asko mugitu behar gero indikan, bilatzeko.